Egunon, Lekitxoko lagun guztiz hori, Lekitxoko eskolako, uste dut, maila pilo bat zauzien launtxe, zuzenien, hemen, neu ikusten, eta lehenengo eta behin, hasi aurretik, espero dut danok, neu ikusten egotie, ze, hemen egun gara, hor YouTubetik sartu testakiz zer da ordenadoreko gauzakaz, baina lehenengo eta behin nik neure aurkezpen nahi dutzuet. Ni neu edorta unamunonaz, eta ninaz Urdaibai Berzenterreko, hemen zuen nahiko gertu, Urdaibai Berzenterreko biologo bat eta langile bat. Eta nik neuk ingotzuet gaur, azalpentxo batzuk emon, batez be, hemen martxan daragun proiektu bateri buruz, arrano arrantzaren proiektue. Eta zuet, ni paino hobeto ezetzen dozuena, ze badakitz, zuen eskolatatik eta zuen gelatik, eta batzuk esango neke, etzetipe bai, egon zariela, egunero ez dakitz, baina denbora askoen ikusten zer dan gertatzen dana hemen Urdaibain dekogun familize honegaz. Betxu, nik hau arpeize ez da oso politxe eta ipiniko dugu arpei politxe hue eta ezagotzuet nun dauen. Badakitz, zuetariko batzuk, joan den hastien edo, hementxe berton egon zariela. Eskursinuan, ze ikusi nintzuen. Eta ordutik, pentsaren du, guazen itxera zuzeneko bat, eta honan ja zuzenien neuk erakustetzuet. Gaur, ordu erditxu baten, segero eskapa bierra dekot, baina sartuko gara, arrano arrantzalien mundue ezetzen, baina lehenengo, behitxu hau. Amen, hause neuretzie, ikusten duzu behor ezta? Hori, lehenko gunien ibilizinen zuek behatokizetatik ikusten Urdaibaiko padurak eta gautegi zartean hemen artiako padurak eta. Ni neu, ontxe momentuen hau, hortxe ikusten duzuen etxe horretan, eta honek etziek, eta nik neuk, hemen, dekotez, kamarak eta manejetako horrelako mando batzuk, eta nik mando horretatik erakutsiko dutzuet gaur, hemengo ingurue eta batez be, lehen esan dutzuena, arrano arrantzalien gauzatxuek. Baina lehenengo, begitxu, zerako inguruen gauzen. Parkatuz, ez amiegaz, ez da hitz, ontxe pastilatxuet hartu dut, eta hemen dekote bueltakata, parkatu, Kusi, nik hartze dut mandoak, eta erakutsi aldutzuet, nondik nora, hause, Urdaibai Berzenter, hemen artian dauen Hegaztizen zentroa, eta ontxe ikusiko dugu, ez bakarrik zentroa, txorizek bai ikusten direz, baina hemen erakutsiko zuedazbe gure ardizek. Idea bat itxeko bitxu, hemen dauz gure ardizek, eta laguntzen duzkue bedarra jaten, eta dana garbi-garbi mantentzen, gero txorizek eta bertora etorteko. Nik, hemendik, neure lekutik manejatzen dutez kamarak zuek dana ikusteko. Badai, jarraitzuko da ikusten zelako lekuen gauzen. A ber, kaso itxen bazte. Kamaria, behitxu. Zuen lehenko egunien, ez dakit zeintzuk izen zinien lehenengo mailakoak edo, bigarren mailakoak edo, egon zinien gu bizitzetan, kanpotik, eta egon zinen hause paisajia ikusten. None direz, arteako padurak. Eta hemen egazti pilo bat egoten diez, eta bitxu, urreratuko gara adibidez irlatxo batera ikusteko, zeu zer badau, eta bengo, oini mogotzat zume, eta, hor, zeu zer, bai ikusten dut, bai, fijeo, bat baino gehiago, bat, holan, desberdine, mokosabal bat dao. Geuri begire ontxe, ez da ikusten zuen, hortxe, mokosabal bat, Holandatik etorten dizena, eta oin Afrikara joango direz, eta hortxe, beran piku zabalagaz, amendik kiskiliak arrapetan eta ibiltzen da. Eta guztetaniako hori islatxoa. Hau, holan, zuek esatzeko apurtxo bat, zein gurutan gauzen. Baina, gaur, ez gara gelditzuko hemen, gaur segidu ingo du, eta segiduko dugu, han, fondo-fondoan ikusten duzu ez mendi batzuk, horre, mendizek edo hori muinoan atzera joango gara, beste kamara batera, eta beste kamaratik ikusiko dugu gaurko geure protagonistie. Arrano arrantzaliek, eta beren abizie. Da idozu ikusi ez da, venga, guazen, urbilduko gara beste kamarara. Topetan datu hemen. Ez dakizu zenbat botoi eta zenbat kable, eta zenbat gauzadekote zenparo hemen zueri erakusteko. Eta ontxe, urreratuko gara, kasu etxe badozte. Badai, pentsetan daie. Ontxe. Bai, urreatuko gara arrano, arrantzalien kamarara. Bago ez.
hortxe. Eta, bueno, lehenengo neube agertuko naz, da gero ja, eta gero, seguramente ja kendu egingo naz bitxartetik, baina amentxe ikusten duzuen, ze hau politxau bada ni baino, gure arrano arrantzali ontxe zuzenien. Hau da, emie, landa. Ja, nik uste duzue badakizuela zelan dakigun arra eta emie zein dan, bakizu dauzela roi arra, erastun bedeko olako erastun hori bet, baina PU ipini berrien N3 jartzen dabena, eta gero dau landa, ontxe abizan dauna, eta hori da T06 erastun laranja bat dekona. Hoi momentuen, dau txitak estaltzen edo tapetan, baina erakutzeko zuet lehenengo zelekuten dauen abizie. Geok ipineniko abizie bat oin dala urte asko, baina nik amedi bitxartetik enduko naz, da gero agertuko naz. Betxo. Haukamarie eta abizie dekogu Urdaibaiko biosfera erreserbako erdizen. Hoi, Marie, behien dau, ganera ontxe isengo damedik itxire Marea behien amarte erdizetan edo uste dala, amaikak edo, eta behitxu, Hemen dauz, Urdaibaiko padurak, ni urbiltzen manezona kostalderantza, koango naz, danok esetzen dugun herri baterantza, behitxu. Kamarakaz urbiluko naz, eta hemen nun ikusten dugun mundekako herrize, eta urreratzen manaz gehiago batzutan, bueno, itxosoa ikusten dugu bebai, eta ja, olatu epe hor ikusten dizan fondoan, laidako ondartzan eta ikusten dizan, olatu epe, baina honek azaue, urrun. Eta hemen be, klaro, hemen be, beste egazti batzupe, paduretan ibiltzen dizenak. Eta abizie dau koloketa, justo, padura, erdizen. Mareak egoten da benien, urestatute gelditzen da dana. Baina, klaro, abizia gartestan jeretan, ze behitxu guzein gendun. Hartu gendun, eta arrano arrantzalieri guztetan diak abizie altu. Eta horretarako ipini gendun nolako poste handibet, lurrien ondo sartunde, eta ganien, jarritik gendun, plataforma bazetako. Arrano arrantzaliek etorte zirenien, gustora topetako etxe politxe. Eta hori xe gertatu zen, arrano arrantzaliek guk aben askatu gendu zen, gero esango zelan, eta hemen, etorri jaku zen, barriro be Afrikatik, eta aukeratu ben hausia abizie. Lehenengo, eurek hasi zidan, abizia hori, adarrak ekarten lehenengo adar potoloak, sendotzeko bera abizia, ikusten baduzue, lehenengo adar potolo pilo bat daukoz abizia honek, horrek dire, apurtxoak gure ladrilloen moduen eta etzie sendotzeko, ez jausteko eta isiek eta enbatak eta holan galernak eta ez botateko. Eta gero ja, adar finauak ekarten dabez, euren atzaparretan. Eta gero, klaro, arrautzak eta ipini bider banadez, zeo zer, koltxoi gozo bat biko da, Eta koltxoi gozo hori itxeko, itxosoko bedarrak, bueno, batzutan sari epe bai ekartzen dabez, da horre, bilurra purbete moten duzku, ze batzutan katiatute gelditu lez, baina, egiten da berolako koltxoi handi bet eta polit bet, eta barruen, txan, euren bisimudu eitzeko abizie. Hoi momentuen, beniera, ze landa hor dau, atzi emoten, eta txitak tapatzen, baina gero zuberti badekogu ikusiko dugu. Baina eta guzti be, ni badekotez gauza piloa, dekogu zenak erakusteko. Lehenengo eta behin, arrano arrantzalie, danok dakizue, bueno, oin agertu ingo naz apurtxu baten. Arrano arrantzalie, danok dakizue zelako arran. Da, arrano bat, baina ezke gauza berezi badeko. Berak bakarrik arraine jaten dugu. Eta arraine jateko zer egin bideu? Arrantzan. Lekitxon arrantzale asko, egon diez historien, ez da. Hau be, lekitxoko moduen arrantzalie da. Eta ez da gizu zelako fine eta ona arrainak karrapaten, Eta ez pentsu arraine errezak karrapaten da. Zen, igera ikusiko dugu batan bat, dela, ikusiko zuen. Ze, bakarrik euneko arraine. Normalien hemen lasunek karrapatetxuz, korrokoiek esate dutzien ape bai, baina ikusi dugu lupinak, ikusi dugu musarra batzuk harrapetan be bai, neskazar bat be bai, ekarri ban batean, gero, platusa gustatzea pilo bat, eta gero beste sorpresa batzuk be bai, erakutsiko txuetena, seginduen, baina lehenengo, guazen ikustera, zelan arrantzatzen da ben, arrantzale batek. Fijeu, jarriko dutzuet, kontxe bideotxu ikusteko zelako abilegan, beran, atzaparra hondi itxekaz, txak, zuen pentseu, arrantzalik olako tamainoa deko, hau guzurretakoa da, gero, gauza batzutarako erakutzen dut, baina tamaino handize deko,
Hauxe, arrano arrantzale, apurtxo efeotxu da, baina bueno, hemen neugaz dago, eta neure lagune da, eta erakusteko gauzatxo batzuk ondo etorten da. Orduen, lehenengo, ikusi daigun zelan arrantzatzen daben arrano arrantzalie. Segundoa, jarriko bideuen martxan, holan handizen, ipiniko zuet bideo ikusteko modue, holan ipintxe boto beto, eta hortxe, ikusiko duzu arrano arrantzal batek zelan arrantzaten da. Ikusten dozu zelan zerutik, azpitsi zurize da, arrainak ez ikusteko, eta hortik goitxik biztaitzelagaz ikusten dugu uretan dauzen arrainegan platuzie. Platuzie, ur azpitxik, eta halako baten ikusten da benean, zuzentzen dugu burue, berantza, eta, botaten da fletxielez, zabaltzen deuz beran erpiek, eta erpiek aurretik ipinitxe, zamba. Hortxe, harrapaten deu uretara saltoen eta behitxu zelako platuza itzela harrapeu dabean honek arranoa. Gero, klaro, jateko. Gero, urteten da bine uretatik, lumape zikatuen bitxuz. Orduen, txakurrek egiten daben moduan, ikusiko zuzelan egiten daben, holan, astindu fuerte bat, eta tanta guztizen botatetxuz. Eta, ordoia, beran, baskarizagaz, jatea. Ikusi dozu, hori arrano arrantzalien arrantzatzeko teknika, eta botaten dan eguneko 85 edo 90 txak, harrapa goiten dugu, oseak, bizta ona eta oso zuhurre da, harrapetan. Gero, arrano arrantzaliek, ze, klaro, beti ikusi itzen dugu ez da, baina zarritzen ez dugu entzuten. Betxu, zelako doinu edekon, entzun. Entzute dozu ez da? Hori da, arrano arrantzale baten bergaitzeko modu, Hauxe, entzun. Hori da. Jakin digun zelan itxen garen, Ze arranoa diez, Hortxe. Ja ikusi dugu, arrantzan itxen dabe, zelako doinu itxen daben, eta gero, klaro, arrantzan itxeko eta uren kontra, eukide dabe, txubaskero ona, ez da? Eta erakotzeko txue zelakoa ona dekoien, eta guk batzutan goreteza eta horrelakoak erosten dugu, ez da, ez guztitzeko eta aterkizaroko babitxu. Honek, eurizetan dien eta lumak dekoiez iragazkaitzak eta txamarra baten moduan, eta urek irrizte itxen zen, lumaganetik. Bai, uretan sartzen dizelako arraina harrapetako, eta barrutik ez guztitzeko, eta kasu honetan, oin dauelez, txitak berotzen, edo txitak tapatzen, txitak ez guztitzeko bai. Dekoie, lumaje bat itzela arranoak. Honek dana, gauzak ikusiko duguz gitxike, zelakoak dizen arranoak, Ontxe, kaso itxin bastea, hortxe, ondo. Eta zer da hemen pasatu dana? Guk hemen, Urdaibai erzanterre behitzen dugu bier, egaztizekaz, eta behin hasi ginen, oin dala asko, guk gure gendun, arrano arrantzaliek etorti Urdaibaire barri dobe abizi egiten, ze, 100 urte pasatu direz, Euskal Herrien arrano arrantzaliek abiziarik ez da nahi. Eta orduen zaren gendun, lagun batzuk eukigen duzen Eskozian, eta Eusko Jaurlaritzaraz da, foru aldundizegaz egin gendun olako berba, eta hitzarmen bat, eta Eskoziako lagunek, esauskuen, eurek arrano asko deukezela, eta gure bagen duzen, batzuk emon ingo dozko ezela geurik, guk hemen Urdaibain Euskal Herrien azteko. Eta esan gendun, 2013an, zein gendun, behitxu, ontsa zagotzuen, ikusiko zuen. Ipiniko zuen, azikeratik, tita baten azaltzeko. Joan ginen Eskoziara. Eskoziara joan ginen, eta Eskoziatik, horlako bitxu, hau da, Eskoziako leku bet, Highlands deitzen die, eta hemen, arrano pila bat egoten dire abizak eitzen zuaitzetan, eta halako baten ikusi gendun hemen, adibidez, arranoan abiza bat, eskuteta, Eta, arrano horrek euki bezan 3 txita, eta txitetariko bat, hartu egin zan, 3 aste euki bazenien, eta ekarri gendun Urdaibaire. Zelan? Lehenengo eta behin bajatu egin gendun, eta behitxo, hemen ikusten duzu esan behien ganien, lurrian, txitabi, eta bat euretarikoa da Roi, eta hemen dauen gizona, hau beda Roi Deniz, eta honen omenez jarri dutzagu izena Urdaibaiko arrantzale bateri, Roi izeneko arranoari. Hemen eraztune jarriakon, eta zango zu eta zer da hori eraztune jartzi eta? Eraztune behitxu, kontxera gutziko zelan eitzen dan. Nik hemen dekotez eraztun batzuk,
honek direz jartzen dizena hanketan, hegaztizen hanketan. Eta horretarako, dekoguz horrelako alikate batzu. Eta honek eitzen dugunera, alikatien hemen sartu, eta honek zabaldu eitzen dugu, bitxu. Hau zabaldu eitzen da. Zue pentzen, arranoa, hartzen dugu, hameteko nik arranoa, neure arrano lagune. Eta hankan ipintzeko, enbiogune da, zabaldu ondo, eta gero askatu, eta bitxu, hemen dehazta, arranoari hankan ipini dutzet, eraztunen. Hori da, egingo dugun eguk, eta lagun honek eibana orduntxe, Bitxu, hau nik neurieri ipini dutzat, baina bueno, honek ez dagoen, kasu askorik itxen. Bazen bestea. Orduen, gure lagun honek roik, jarri hotzen lehenengotan, roi eta beste arrano batzuri eraztune. Orduen guk hartu gendu zen eta abioien sartu eta, bueno, Aberdinetik Hidroura, Hidroutik Barajasena Madrilera eta handi furgonetan ekarri gendu zen sartute, holako kutxatan arrano arrantzaliok Urdaibaire. Hemen, bueno, pixe, betxu roi, zelako txikitzu esan orduen. Betxu zelako atzaparrak hori bai, atzaparrak fuerte eta luziek, Hemen pixeo ingendun mediku txostena intzagun, eta gero kaixola baten bere laguneka sartu, eta hemen jateko emote hotzagoen, ikusten duzu zelan deuke esan, eraztunek eta zelako erpiek, arrantzan eitzeko. Eta hemen hasi egin zen, eta ikusi gendu nien, hasi eta jatekoa emon, ibiltzen ginen hor eskutuen jatekoa emoten eure gubez ikusteko, eta gero egun baten, zabaldu gendun hori kaixoli hori, eta kapazien egazeitzeko, hasi ziren egazeitzen ametik Urdaibaitxik. Betxo hemen roi, ze guapo, gaztetxutan. Ibilizian amendik, betxo hemen mundeka fondoan eta arrano hemen roi, bazeran ipintzen den adar baten puntan, hemen arrainegaz, arraine artepeta, eta beran lagunekaz, klar. Eta halako baten, guk segidu eitzen gendu zen, holan, irratiz jarraitu egiten gendu zen, jakiteko nun dago zen, eta halako baten hasi zen egaz. Eta pentseu, ego puntatik ego puntara arrantzale batek metro eta 70 zentimetro. Zuek eskuek zabaltzen bozuez, gitxi gora gara zuek esku zabalik beste, Osea, txori handizera, Ba, egun baten hasi zen egaz, eta egaz, da ene itxiban Urdaibai, eta Euskal Herrize, eta bitxu zelako bigie eiban. Urdaibaitxik urten, peninsula guztize zeharkatu, itxasadarra, itxasartie, Gibraltarretik gurutzatu, sartu Marrokotik, Saharatik sartu, desertu, barrutik sartu, eta bitxu nola etorri jakuzen, Senegalera. Eta Senegalen, antxe, gure arrano arrantzariek itzeli dizien, ze Senegalen leku itzela da, politxerenetan, Senegal, eta arrain piloa dago, ez bakarrik arrano arrantzalientzako. Hande, legitxo duen arrantzaliek badauz. Beste moduko txalupa batzutan da, beste moduko batela batzutan, baina arepe arrantzan, ze arrain asko dago Senegalen. Eta horrabe, arrano arrantzaliek joaten dire, neguen pasetan. Baina, klaro, gero, bueltan betorten direz, eta hori da pasaudana aurten. Aurten, Senegaletik edo Afrikatik bueltan etorri jakuz arrano arrantzaliek. Etorri ziren martxuen. Lehenengo etorri zen roi eta gero landa. Astebete buruen. Roi kartu eban abizia, hasi zen konpontzen abizia, landa etorri zen eta hasi ziren lehenengo biderrez Urdaibain ugaltzen. Eta halako baten, apirilean 19 zan arrautza bat jarri eben. Apirilen 22 zan bigarren arrautzia. Eta apirilen 26 toma, 3. arrautza bat. Eta orduen diagu kamara bat eukigen duen, zeueri guztizori irakusteko zerran pasetan dana, eta behitxu, ze pasesan, hasi ziren, landa, hasi zen, berotzen, roik berotu eitze ban, arrak eta emiek, bizek eite den, eta arrautzak berotu hostien, pasau ziren, 35 egun, eta maietzak 30 sorpresa. Lehenengo, arrautzak hasi ziren oskolak apurtzen, eta barrutik atara ziren lehenengo txitak. Hainbeste eta hainbeste urte hostien, arrantzale txitak Urdaibain, eta ganera danak zuzenien ikusteko aukeriagaz. Eta guazen ikustera zelako momentu isen zan. Guazen. Lehenengo eta nahi,
zelan urteten dabe arranoak, hortik arrautza oskoletik, ze zue pentseu, tortilla bat itxera zoa zenien, olioan agaz, klaro, olioan arrautzakaz, zuek golpien emon bitzazu ez da, gogorra itzeten da arrautzi, ez da? Bitxu, arrano txitak barrutik urten behar dabe, eure bakarrik, kanpotik inok ez dotzi apurtzen, Eta barrutik apurtzeko injertzu izan dira, baina dekoie sekretotxoa. Eta behitxu zinetan sekretu, entxerako txekotxuen. Hordoi. Hemen ikusten duzu txita bat, eta txita guztizek eukitzen dabe mokoan edo pikuen ganien horrelako konkortxo bat, gogorra, eta moko hortza deitzen da. Edo mokoan agine. Eta horregaz, arrautza barrutik hasten direz, jota, lehenengo zilo txiki-txikitxo bat einarte, zulo txikitxo bat einarte. Zuloa handitzen doaz, gitxeke inderrezko egiten, eta azkenien, txan, urteten dabe, arrutzatik txita. Eta guazen ikustera, ze ondo urten ben. Txaron, Pitikotor, eta hortxe ikusten dugu, lehenengo momentu arrautza oskola apurtu da genien, eta agertzen diezenien lehenengo txitak hortxe, 3 arrautza, bat aia apurtute, eta besti hontxe ikusten dozue hor arrautzatik urteten. Hemen landa, begire, eta kontuz, beran atzaparrake barrurantza sartun den kalterik eta minik ezaitzeko, eta hortxe ikusten dozue, zer landoien txita urteten, kosteiako neonerie, segon zan arrautza oskolan barruan, eta ezin eban kendu, baina bestia ikusten zuia kanpoan dagoela, ondinok, burue altzaube ezin daben txitak. Eta hortxe, beran amak zainduko txu, primeran. Hau bat. Baina gero, arrautzatik urten da gero, fijeu, ze politxek izen ziren, lehenengo egunien, ondinok ikusten duzue, 3. arrautza bat urteteko dagoela. Hortxe, roi eta landan txita barrizek. Hortxe ikusten zuen zelako, elegantie. Hori dana pasau zen egun baten, Baina, horrez da maitzen gauzie. Ze sorpresak eukidoguz, ondiak askoz begeiau. Eta sorpresarik haundizenetariko bat izan zen, 3. txita jaizo zanien. Eta zein izan zen sorpresi? Lehenengo, txita jaizoti eze, 3. arrautzak normalien kosta itenak eurtetie, baina jaizo zan. Eta zein izan zen gure sorpresie, 3. txita zuri jezana, albinoa. Eta arazotxo batzuk eukida zen. Ze espan ondo ikusten. Erakotzeko zuet, zelan ikusten daben eta zelan begitxuten daben, begiratzen daben euren gurasoak jaizo zanien. Hortxe ikusten duzu ez, txitak. Jaizotakoak 3 agunari nau, eta hortxe zuri buru ezin altzeta. Ze bestiek baino askoz bet txikizagoa zan. Fiketan bagara hemen, irudi honetan, hortxe ikusten duzu, beste beran nebarre baten ganien, lo eta piku ezurize, begizek, larrosak, baina uste dugu txitako ite du hau itxu ezala. Espala ikusten duzu zelako begizek leko esan, Eta, klaro, jentik esatuzko lagundu eta atara eta mesedez emon jatekoa, baina, klaro, guk ez dugu gure sartzie naturako gauzetan. Bai, ikusi bai, baina urrunetik, eta euren gurasoak direz oso onak zaintzeko, eta ikusi ben, segun beni zurik ez eukela etorkizun handirik, orduen zuri gibe kosta itxinakon jatie, oso gitxi jate ban, eta gero ere itxu izen da, etorkizun askorik espentzeu eukiko banik arrano itzu batek, ze arrantzan itxeko txarto biko ban. Eta guk bakarrik autu bete euki gendun, ataraten bagendun, bizi guztireko bizibiko zan, kaizola baten hori bizi bazan, kaizola baten ezin egazein de, ezin kanpoan ibilitze eta guk horrelakorik eskendun gure txitantzako. Eta orduan erabaki gendun, naturak laguntzen batzo, bien, eta ez batzo be, tambien. Eta, penien danontzako, hori egize, penie izen zan, baina, zurik itxein gintzuen, oindale eguntxo batzu, hile inzan, eta, baina posik egoteko moduen, danok, ze ezautuen dugu zuri, eta gainera, beste txita handibidekoz alboan, baina, zera baino sendoak. Eta horrek izango direz, arrano arrantzarien etorkizune, hemen Urdaibain eta Euskal Herrien. Ontxe ikusten dugu zenak, Orduen, triste, bai. Negarra pulpepe bai, egin gendun. Baina positiboak izan bigara eta posik hartu, ze hor dauz, beste txitari, ontxe momentuen. Beran, aman azpizen,
ez tozko ikusten, ez tozko izten ikusten, ze, ez dakipa, fresko egingo dugu eta horraz pizien dugu. Horraz pizien dugu. Txita bizek, baina txita dauz kainero, Erakutzeko duet zelako istilioak eta zelako borronkak sartzen da bezan euren artien. Eta gauzatxo, hau lagun batek graboi ban eta ipini dut zenolako gauzatzuk, baina behitxu zelako borrokak eitzen da bezan, euren artien. Osa, bakizue, zuek hemen gauzasko deko zuz ikesteko. Bego, borrokarik ezain, eta gero natura ikesten, natura ikusten ikasi, eta behitxu zelako kaineroak dizan hone biziak, amaitzen joateko, behitxu, erakutzeko dut. Txita borroka bat. Jesus, Maria eta Jose. Musika eta guzti ipini oste lagune. Ontxe ikusiko zue, zelako sartateko emoten dizen elkarreri, Hortxe doie. Behitxu, erakutzeko zuen. A ber, amen. Gure txitabizek, emoten da dinosauru txikitzu, eta ikusten da tripie beteta dekela. Eta ontxe ikusiko zuen, musika eta guzti zelako borrokie deko egin euren artien. 1, 2 eta 3. Ikusi duzue, zelako sartateko emoten dizen, Osea, gehone, fuerte daoz, eta hori bai, burrukan. Baina, bueno, gero, euren artien de ondo eraten direz, Orduen, abizia txikizera, eta biek egon behar dire batera, eta oin, pentseu, honek arrantzaliek, egongo direz, egun batzuk, abizian, lumak, asten joango jakez, eta gero joango garagu erastune jartzera. Hori izango da ustalian, lehenengo hastien zueko porretan egongo zarie. Baina etzetik ikusi izango zu, eskolatiparik etzetik. Eta gero, abuztuen hasiko direz ja egaz eitzen. Hemen urdai baitxik. Eta irailien Afrikara joango jakuz. Bai. Urten jaiziotako txikitsuek joango direz Afrikara. Eta datorren urtien egongo gara danok, itxaroten barriro be, landa eta roi etorteko, eta txitak etortzeko, aurten jaizoten direnak, itxeren biko dugu apur bat gehiago. 2 urte. Eta urrengo urtien, 2022, ez, 23, agertuko jakuzamen bizi badirez, aurten jaizotako txitak. Baina roi eta landa, datorren urtien etorriko direz barriro, Urdaibaiko abizia honetara, abizie eitxera ez, arrautza jartzera, eta beste txita barri batzuk ataratera. Hori, dana ondo badoie. Eta gaur, pena, landak ez dauzko itxi ikusten momentuen txitak nun dauzen. Baina, bueno, zein gotzau zuek zuzenekoa deko zuet, eta jarraitzu aldi izango duzu. Oin, erakutziko zuet lehen esan dut zuet, zelan arrano arrantzaliek zelan arrantzan etxen daren, eta batzutan arrain berezizek ekarten daren. Zuek, legitxarrak izen da, hau ezetuko zuela uste dut, arrain hau, ontsi erakutziko zuet, Baina behitxu zelako arrain berezizek ekarritzien txitari jateko lehengo egunean. Esan dut zuet, lasunek, ekartzetziez musarrape bai, ekartzetziez lehengo egunean eskazar bat bai, ekartzetziez baite lupinak, latusak, topaten daren arraine, eta lehengo egunean kontu zerbitxo bat ari ze, sartutzon, behitxu zer ekarri da. Ordoie, zuzenekotik erakutziko zuen. Betxu. Hortxe, landa, jateko eske, erantxita antzako, eta mentxe dator roi, fletxielez, eta bator, eta aiboa, akula arrain bet, akulie. Guk hemen akulie deitzen dugu, lekitxon ez da gizelan deitzen da, betxu zelako akulie ekarri dutzen jateko. Metro erdikoak, mekatxita porra, guazen gelditzera. Ze, ontxe momentuen etorri da, roi, lupina itzelagaz, eta hemen dabin golpiek emoten alde batera eta bestera, zuzenien ontxe. Zuzenien, roi, eta landa, lupina bat ekarri deu, txitak ikusteko aukera dekogu, eta betxu, nik enduko nazer ditxik, eta ontxe, zuzen, landari txitzo, lupiniaz, eta mekatxik laporra bizirik, aber, meka hauen amar. Oin, baiet txitak, txitiegi emoten hasi, ze bizi-bizirit hau, eta hortxe hasi de, bustena damba, ez, lasune da, petzo lupine da,
emoziona oinaz da, behitu zelako, lasune ekarri dutzen ontxe momentuen, bizirik eta hortxe da behi. Bustenagaz txitari zaplasteko itzelak emoten. Lehenengo landak hilein biko dut, emoten hasi aurretik. Ondo, amaitzeko, behintzet, irudi politxekonek, landa. Eta roik ekarritzo lasun itzela, eta hortxe burutik oratu deu, beran atzaparragaz hiltxen joateko, eta ontxe hasiko daia, zebestela nazten bada ordi milidan bala batzutan, arraina hundizek, kapaz diez txita botatzeko, abizatik, behitu. Ja, hasi diren mobitzen txitak, zer potolo dauzen. Lehenengo amak, behitxu, kentzen zo, mine, behitxu, musturre kentzen dutzo, eta musturre mote dutzie. Bera jandeu. Bera jandeu. Oin begize. Begize be gustora jaten dabe. Baina, begize jantzo, gauza guztitzak aprobetxaten dabe, eta ontsi ikusten dugu zelan, zuzenien, jatekoa emoten dabilen landa txitari. Bat handi inok erdilo dagor, eskumatara, baina bestie, martxan, jan, geurko gozarize. Behitxu zelako ondo dauzen. Hauxe, ikusten gabizen hauxe, zuzenien. Eta zuek gero, aldo zuek jarraitxu zuzenekoa ikusten, nik amaitzeote, bitxu, emontzoz oina, sakatzak emontzoz, ze sakatzak, dekoie, alimento pilo bat, guke normalien kendu etxen dugu, baina eure jan etxen da beze, hemoglobina eta pilo bat duke, eta hori eurentzako alimento hona da. Eta burue, izeten da, lehenengo, jatekorik onena. Guk normalien kendu etxen dugu, arraine jateko. Bueno, batzuke burue jan etxen dabe. Baina ikusten duzue, dan aprobetxaten dabela, Azur, arantza, eta behitxu dana, Dana barrure, ez hori itxako guzteu. Baina ondinok, arraine bisiri da hola, ja buruek entzen dutzo, behitxu zelako, abile diezan, Hau entera da, hau gestie be, eta hain haunepe jateko egure da. Behitxu sakatza bemote utzi ez? Nik neuk, hause, erakutzitxe, itxe bizatxu, baina ez dut gure itxi, behitxu, agertuko nazontxe, amentxe, eskinatxu baten, ez haitxuet gure itxi, txaron, hau mobidukot, ondo ikusteko gure txitak eta gure arrano ama hor jateko moten, ez dut zuet gure itxi, lehenengo kanta importante bat ipini barik, ze arrano arrantzali bakizue kanta badeko, eta gana gauzatxu bat esan bihot, ze kanta hori gure lagunon batek eiban, irakasle batek, eta nik uste dut danok ezetze zuela, eta beste batzuk baino gehiago, unai egia lekitxarra izen zen, konposatu gana hause kantie, bera konposatu gan, eta hemengo eskola batzukaz montau eban bideo politxuek arrano arrantzalien kantegaz. Eta nik beti zuzenekoak amaitze dodaz honegaz kantegaz. Eta espero dut, zeu epeia, ikesitxeuko zuela letrie eta danon artien amaitzuko dugu abesten, arrano arrantzalien kanta, eta, amendik, haupada hundi bet, unai egiari, zebakitxorre entzuten hongo dala nonor, eta, noz ikusten garen, baina oin danok, arrano arrantzalien kanta entzutera, topetan bot, nun itxiot, oin topo goen biote, ze batzutan, batzutan gero martxa itxoste, eta ikusiko gu ontxe, segundo baten, eta nik honegaz, agur esan gotzuet. Gero, gelditzuko garegun baten, galderak eta badeko zuez, aunque sea itxeko, eta nik erantzuko dut beste momentu baten, ze ikusi dut, ez dakitz, edo ez duzuen idatzi, edo dana jakin jozuen. Baina, nik itxiko zaitxuet, arrantzalekin kanta. Eta ez bagara ikusten be, udaon bat izan daizuela, eta zuen etzietatik segiduta jarraitzu honen arranotxuen bizitza. Konforme? Hortxe doie, arrantzalearen kanta, urdei betxik zuzenien. Hor doie.